Eta gaurkoan Uharte aldera joanen gara, izan ere datorren asteburuan ospakizun eguna izanen dute, Uharteren sorrera ospatu eginen dute, Erdi Aroko jaialdi batekin, eta horretaz hitz egiteko udaleko zinegotzi batekin izanen gara. Ana Labiena, arratsaldean eta ongi etorri Xaloa telebistara. Arratsaldean. Bueno, esan dugun moduan, ospakizun ugari prestatu dituzue, sorrera hori ospatzeko asmoarekin. Konta iguzu pixka bat zergatik pentsatu duzuen horrelako egun bat ospatzearena, eta noiz sortu zen Uharte? Begira, Uharten, Julio Urdin, Uharteko gizon bat, oso historia zalea. Ibili da artxibo tarteen, hainbeste liburu konsultatzen eta data hau hartu dugu Uharten sorrera bezala, 1080 urtean. Ematen du, aurretik ere existitzen zela Uharte, zeren badaude dokumentu batzutan dago Uharte Errota, Eriburu zeozer, aipamen bat, baina urte hartan Iruñeko Kortesek zuzendu zion Uharteri dokumentu batean, eta hortxe dago, eta hartu behar zen data bat, eta hori hartu dugu ospatzeko. Oso, Nafarroako beste herri batzuetan bezala, zuek ere erabaki duzue ospakizun egun hori egitea, ez? Ere pixkat hori ikusi dugu Erdi Aroko jai moduko bat, ez? Antolatu duzuela. Noski, 1080 urtean, orduan antolatu dugu Erdi Aroko festa, ez? Animatzen dugu jendea Erdi Aroko jantziak eramaten, eta aurretik, joan den astean eta aurrekoan uste dut, egin dira Uharten tailer batzuk, Erdi Aroko apaingarriak, tokau batzuk, aber nola egiten ziren, izan dira, ez? Eta umeak, eta jende heldua ere joan da, eta hasi gara jendea hasi gara prestatzen, ez? Claro, baserritarrez jaztarena erresagoa da, igual mundu guztiak ezagutzen dugulako nola joaten ziren, ez? Baina Erdi Aroko agian, baserritarrez baino pixka bat aurrexiagoa da hori, ez? Eta orduan prestatu behar dugu, baserritarrez gehienok dakagu, ez? Baina hori prestatzen ari gara. Eta animatzen dugu jendea prestatzera, eta egun hartan horrela Uharte, Erdi Aroko herri bat da edo. Beraz, jantziaz aparte ere, apenduko duzue herria? Bai, udala hainbeste, nola esaten da? Tela batzuekin? Bai, telak eta olakorik, oialak, eta bai, egingo dugu. Eta gero, etortzen diren, kanpoko etortzen diren atrakzioak eta Erdi Arokoren inguruan da dana, ez? Erakustaldiak eta artesauak, dena horren inguruan. Oso, gero kontatuko eguzu pixkat ze egitarau prestatu duzuen, zoma denbora daramazue egun hau prestatzen, eta aurretik ere baituzue gauza gehiago, baina denbora deixente daramazuen. Bai, begira, udalatik daude Juan Mari Feliu, zinegotzia eta oso historia zalea ere, eta Laura Aznar, kultur zinegotzia, horiek biak, daramate ez dakit hilabeteak, gora eta bera, bai, Julio Urdin horrekin esan dizuna, eta, mugitu dira asko, eta eskatu dute herriko jendeari parte hartzea ere, eta oso zabala izan da parte hartze hori erantzuna.
Eta bai, hilabete daramate ja hau antolatzen. Osongi, beraz, ulertu dudanagatik antolatze lanetan zabiltzate udala, alde batetik, eta gero herritarrak ere... Bai, herria, beti, Uharteko herria bakizu, beti kolektiboz asko daude, eta beti prest daude parte hartzea, eta aipatuko dut, hainbat, igual gero usten dut zer eta gaizki, baino, hori txalaparta, zanpantzar, txistuk, por ejemplo, eskolako apimak antolatu dituzte tailer hauek, eta hortzondo taldea, dantza taldea, kantuz, kolektibo asko parte hartuko, tiro de arko taldea, Eguesibarkoa eta Uhartekoa, eta gero hainbat artistak ere, Uharteko artistak asko, bere lanak erakutsiko dizkigute egun hartan, eta bai. Osongi, beraz badituzue gauza deixentea. Egunearen egitaroa jakin aurretik, badakigu aste honetan bertan egin duzue pixkat prentsa agerraldia, aurkezteko komunikabidei, baina datorren astean ja izanen dituzue gauzak, ospakizun eguna aurretik. Bai, atzo izan zen prentsaurrekoa, eta atzo ere hasi zen ja erakustaldi txiki bat, Katzen arte garaikideko museoa, Uhartekoa. Hor daude argazki grabau batzuk, eta gero dokumenturen argazkiak ere, non agertzen den data, nondik hartu dugu data hori, eta dokumenturen argazkiak, hori erakustaldia izango da ekainaren 5 arte, eta gero, hurrengo ostegunean, Katzen ere, arte garaikideko zentroan, izango dugu mahai ingurua bi historialarekin, Aitor Pescador eta Pello Monteano. Eta moderatzailea izango da Julio Urdin. Eta, hor azalduko da prozesu hau guztiak eta historia. Hori izanen duzue, ostegunean, Ostegunean, 6:00 Uharte arte garaikideko zentroan. Osongi, beraz horre izanen duzu aukera, batez ere, bagian sorreraren inguruko informazioa jasotzeko, ikusi duzue ospakizun honekin, hori igual herritarrek badutela interes gehiago jakiteko hori bere herriaren sorreraren inguruan, eta azken finean ospakizunen bueltan beti jendeak enteratzen da gehiago, gauzetaz, ikusi duzu interesa? Hori galdetzen da, eta zergatik. Zeren, egun hartan, ospakizuna guk egingo dugu eguerdi arte, Baskariarekin bukatuko da, eta gero, gauean jarraituko du jaia Uharteko euskararen aldeko jaia, ospakizuna. Hori beti izaten da, ekainaren bukaeran, Uharteko euskararen eguna ospatzen dugu. Eta aurten nola ospatu dugun Erdiaroko festa, eguerdi arte, eta gero arratsaldean musikarekin eta omen jolasak eta hori jarraituko dugu beste ospakizun horrekin. Orduan jendea, izaten du, zergatik aurten Erdiarokoa eta zela... hori ongi dago, ez? Osongi, konta guztu zer duzuen prestatua 28an larun batean. Datorren larun batean, hasiko da Dianakin, goizoinuak, Uharteko zanpantzarrak egingo du. Hori da. Musika falta, olakotan. Hori ez, eta orduan gero, egin dira hainbeste eremuak, Uharteko plaza, gero eskolako zarreko patioa, gero ferialen plaza, gero alde zarratik, ibaialdeko beste kale batzuk, ibilbide txiki moduko bat eginen dugu, ez? Orduan, hasiko da Uharteko plazan, pregoiarekin 12an, pregoia txalapartakin eta udaletxetik, ez? Eta agintarie ongi etorria zeren, konbidatu ditugu ez dakit hainbat jende, ez?
Nafar gobernutik, Iruñerriko alkatek eta zinegotziak, gero beste aldeko, iparraldeko uarte zize eta uarte garazi, eta gero uarte Arakin, eta hori, beste udal lagintariak. Konbidatu ditugu jende asko. Orduan, 12 ongi etorria izango da, eta pregoia, eta hola hasiko da, ez? Eta orduan hortikan, abiatuko gara, nolabait ibilbidea egitera, ez? Eta orduan, plazan izango dira uarteko kantuz, hortzondo taldea, handiak eta txikiak, ez? Eta gero, ere, konbidatuta, orden de la jarra, Erdiaroko gerlariek lagunduta, hori kontratatu dugu, ez? Erakustaldi bat egiteko, ez? Bai. Eta gero, hortikan, eskolako zaharrako patioan dago txikiendako Erdiaroko jolasak ere, ez? Eta Mieltxor Saralegi ere etorriko da zonalde honetan, ez? Gero, Ferialean plaza izango da Ardien Ire Mosketa, uarte Arakilgo Antxonikorekin edo etorriko da. Bai, hori bada garaia gainera, ez? Bai, hori. Ardien nila. Bai. Eta gero, ibilbideen zehar izango dira hainbeste postuak eta azoka moduko. Hori azokak, plazan artisau azoka izango da, eta gero uarteko hainbat artistak, pintoreak, eskultoreak, ibilbidean zehar erakutsiko digute bere lana, ez? Plazan izango da Arbi Larunbe eta Luis Morea, eta gero Arturo Navaz hilzana, baina mostratuko ditugu bere kuadroak. Gero, portalen kalean, Nacho Barberena eta Oskar Paternain ere dituzte bere tailerrak eta irekiko dituzte ateak. Eta hor ere mostratuko dugu obrak Pablo Juarros eskultorea eta Koldo Agerreberez ere hiltzen orain dela gutxi, 2 urte edo, eta orduan mostratuko ditugu bere. Eta gero, ibaiaren ondoan, hor Angela Moreno dauka bere tailerra eta irekiko da, eta txikiendako tailerrak egiten ere, eta bere obra. Eta Julio Urdinen aita, eskultorea, egurra lantzen du eta irekiko du bere tailerra ere. Orduan, ikusi zenbat jende hartu du. Zenbat artista dituzten Uarten, ez? Uarten asko, beti, bai. Horregatik duzuen museo erakargarria, ez? Ara tokatu zen museoa horre egotea, baina, hori, jendeaz, aparte ikusten duzunez, jende asko ari da hor inguruan mugitzen, ez? Gero, tabernak ere, eta soziedadeak, intzoa, berdintasuna, eta tabernak hainbat tabernak, apainduko dituzte Erdiaroko zeozer, ez dakit, ez? Eta gero berdintasunaren aparkalekuan, oso leku zabala, hor egongo da Erdiaroko dendak, armak, tortura eta zireu jauek piezak, eta hor ere arotzak ibiliko dira zuzenean egiten, espatak eta holako gauza. Beraz egonen da aukera ikusteko Erdiaroko lanbideen erakustaldia. Hori da, hor bai. Eta hainbeste gero leku txiki batean, portalean ere, deltadekeko artistak ere, Jabilanda, mural txiki bat egingo du oroigarri bezala, eta hor geldituko da, 1980 urtean oso mural oso artistiko eta gelditzeko hor ere.
Dena den, Uharten olako zerbait ospatzen den lehenengo aldia duzu, ez? Bai. Ez. Eta gainea, aurten ospatuko dugu eta ja gehiago ja ez dugu ospatuko. Hori da, bueno, ez dakit, ja beste urteak ospatuko dira beste gauzak, ez? Baina Uharteren sorrera, aurten nahi dugu ere jarri, Uharteren sarreran eta bukaeran, olako panelek, ez? Nola jartzen den data eta, bueno, orain arte ez da izan eta, bueno, jakiteko eta... Oso ongi. Ongi pasa eguna, ea ospatzen duzuen primeran, Uharteren sorrera hori. Bai, ni konbidatu nahi dut, hemendikan, kanpoko jendea etortzea, gurekin ospatzera, ez? Izango da egun polit bat, ez? Eta esan, tikeak bazkaltzeko eta amaiketako esan dut hartzain apurren egingo ditugu ere. Uharteko beste gizon bat, Javier Baraze, sukaldari modukoa ibiliko da. Eta orduan tikeak salgai daude kulturetzean, bai bazkaltzeko eta bai amaiketako hartzeko, ez? Eta ari dira saltzen, bai. Oso ongi, ea eguraldiak laguntzen dizuen ere, zuen euririk egiten, eta ongi pasatu eguna. Eskerrik asko. Ni eskerrena. Eta zuei ere eskerrik asko eskainitako arretagatik, asteburona pasa eta astelen arte. Lacturale. Ekoizpen integratuko lehenengo esnea, kategoria gorena. Zaporearengatik maila internazionalean saritua. Benetako esnea, elez idazten da. Lacturale. Orain Lacturale laktosagabe ere. Baldorba sagardotegia Aizoainen Iruregaina poligonoan. Sagardotegiko menua eskaintzen dugu. Bazkariak asteartetik igandera eta afareak hortziral eta larunbatetan ematen ditugu. Hoietan dauzkagun sagarrondo propioetatik ekoitzitako sagardoa daukagu. Eta gainera, Sitrabesan etortzeko aukera ematen dizugu asteburutan. Labriteko aldapatik. Zato Baldorba sagardotegira.